Txirritazaleak egunon. Litekeena da, entzuten dituzuela jadanik erritmo batzu eta musika tresnaz zonbaiten doinuak. Hemen gaude, senpereko amotz deitu auzoan. Eta oren erdi hau pasatuko dugu Mairu taldearekin. Mairu talde bat baino gehiago dena. Orkesta txiki bat diote bere kide hori guztia deskubrituko dugu instantean. Baina hasi baino lehen eskertu nahi nituzke Larraldea etxeko jaun andereak. Marie-Christine eta Andoni Iturrioz maiz aterpetu baitute gure txirrita eta berriz ere aldiuntan. Adiskideak entzun dugun piezak izena du Suge. Zer gaitikote? Suge,
Astapen batean, esan bezala, historio bat nahi nuen kondatu, edo erakutsi baginola historia bat. Eta kantu bakoitzak zuen izen bat, sentsazio bat edo mugimendu bat. Eta adibidez, lehen astapen batean zen ibili lehen kantua eta bigarrena suge bezala. Suge, esan edu leherratze bat, eta pixkat konsientzia hartzea, gure mundu hauzten dugu eta sartzen gira gure maidu delakoan hor, oian batean sartzen gira eta beraz suge da, leherratzen gira pixkanaka eta sartzen gira mundu honetan. Hori zen hastapeneko idei bat. Suge, behingoz hori da ideia sugar kantuarena. Poliki instalatzen da eta Uhartz ezberdinetatik zatozte esperientzia hainitz, hain gazte izan da dazkazue jadanik, eta orduan zer da, konvergentzia bat? Nolabait esateko bai, ezen bildu gira momentukoz 9 mairutxo, eta bakoitzak badu bere ibilbide musikala, eta momentu honetan hemen bildu gira, badugulako alako tradizioarekiko interes bat, baina baita gauza modernoekiko ere, sintetizagailuak modernotzat hartze baldin baditugu. Ez, orduan bada, bai, guretzako bidegurutze elkargune bat, bai. Eta ni adibidez, banator erromerietatik, afrobita egitetik, badira horbel, dodan, fusibl, zu ere txalapartan, bazabiltza, rigia egiten. Alde batetik bai euskal musika mundutik, beraz besta, tradizionala, euskal kantuak, erromeriak esan duen bezala, eta gero bai elektronika musikak eta musika pixkat apartekoak. Beraz hori guztian nahasturik eta lagunak gira ere pixkat ezagutzen gira musikari bezala, talde ezberdinetatik eta sortu dugu mairu hori eta gure kolorea iteko. Badu grazia pixkat honek. Bai. Pasioan honek. Hemen artista hainitz biltzen zarete? Bai, ebentuak badira, profitziak, bordaletik batzuk dira, gitamar orkor dira. Artistak direla? Bai. Hor dugu beste bat. Mil esker nagore eta txomin oaintxe egongo gera. Ederke. Haupa, Anneliz. Egunon aiande. Ongi, beraz. Aipatu dugun bezalaxe, haunitz musika tresna noski erabiltzen dituzue mairun, gaurkoak, txinteak eta hola, baina baita ere tradizionalak, instrumentu tradizionalak. Eta hau, bitxi den hori zer da? Indiako harmonium bat da. Beraz, gure harmonium bezala da, baina ez du pedalak, airea emaiteko. Akordio bezala emaiten du airea tresna barnean. Hor duzu hauspoa beraz? Bai. Hau da, ados. Akordio bat bezala. Zenta Indian lurrean jotzen dute, eta ezin dute pedalak erabiltzea, beraz. Eta, horrendako, hola da harmonioa, eta biziki maite dut, zenta tresna tipi bat da, erresa da eramatea konzertutan, eta baita ere ostatuetan edo akustikoa da ere, eta badu soinu biziki azkar bat, eta biziki interesgarria da ere kantatzeko, zenta egiten ditu soinu biziki azkar, organiko eta ederrak. Maite dut hori nahasketa hori mairu musikan bai. Ados. Bada pixua, Baino. Azkarra naiz ni. Ongi gozaldua zatoz. Hemen, eta gainean, perfecto. Pizkatu bildu, altzatu. Bai. Ale. Hor dugu gure txalaparta zaharra. Bai, hemen. Pausatu. Ongi. Hau da beraz, betiko txalaparta. Betikoa behingoz bertsio zaharra, tradizionala. Otaskak gaztainez egina, sagarrak biltzeko adibidez, eta hol batan jotzen zen garaian.
Da ritmoa txalapartarena, da txakun, hol batekin nahikoa da, jotzea. Eta horra, eta gero gaur egun hiru lauetara pasa ginen, pixkat soinuen aldatzeko, pixkat, baina garaian ziren makila asko zaundiago batzuk. Xutik jotzeko, berago. Hoi da, eta iten zen txakun. Hola. Hau da, eta kasik urrutizkin bat, edo morz? Erabilia izan da, adibidez, mezuen pasazteko auzokoei, belarra mozteko, edo lurra haiekin itzurazteko. Edo sagardoa pres dela esateko eta zatozte festara. Hauxe, eta lanera ere. Bai, beraz, komunikazioan da bihotzaren taupa da, txakun. Zatut Euskal Herriaren taupa da dela, bizkat. Gure txakun, eta bien arteko elkarrizketa. Bai, zaldiaren hotxea esaten dute batzuk Ah, hartzen baita ere. duela. Etortzeko mailurekin, da nirentzat beti modernoa da, beti aske izan behar da. Eta erabiltzen dugu, pixkat libre, pixkat giro bat bezala sortzeko. Improvisazioa, batezkoa, ematen dugu musikan. Iep, peio. Egunon jende. Ongi? Bai, zure ba? Bai, untxa. Bai. Aizu, hemen gaude beraz, Donibane Ziburuko gaztetxean, gaztetxe hori zerbait berezia da zuen dako, ez da? Bai, oso. Gu betidanik hemen haunditu gira, gure lehen kontzertuak hemen bizi ditugu. Eta ere gaztetxe horren berezitasuna da, entsaio gela hori, nun hemen elkartzen garen Mairurko kideekin entsaiatzera eta musika sortzera ere. Hala. Gira guti gora bera 12 talde, rock talde bereziki, hemen entsaiatzen, eta ere kanpoan ikusi dituzun bezala, badira ere pintadak edo grafitiak, leku hori bai mitikoa izan baita arte bisualentzat ere bai. Bai, zenta osotasun bat da, zea musika, arte bisualak, eta baita ere errekontratzeko toki bat, hots hemen ere diskusioneak sortzen aldira, eztabaidak eta bizi bat, alegia. Egia, eta hori xantza handia dugu hemen, zenta gaztetxe hori bizi da egunero, eta bai elgar ezagutzeko biziki aproposa da leku hori bai. Maiatzondarean, Mairuk Ziburun lehen diskoaren aurkezpena egin behar zuen egunean, eguraldi hain zarra jasanikan, bertan behera kontzertua utzi behar izan zuen. Orduan zer egin? Gaztetxerat joaitea deliberatu zuten Mairutarek, eta han musika egiten hasi, oldar berri baten hartzeko. Musika egin eta elkarrekin sortu zuten geldi. Lehen aldikotz, zuentzako jotzen dutena. Mairuren beste opari bat.
Lagunak barkatu, uste dut, hanka sartze txiki bat egin dutala, eganez, Mairu taldea behatzi lagunek osatzen dutela 10 bat, bada, beste artista bat, Pascal Minesker gurekin bat eginik, zu arduratzen baitzira, beraz, soinuaz, eta egia da, Mairuren soinu berezi bat badela. Zure esker, ere bai. Ben, moi, j'ai, par le passé, déjà un peu gratouillé du côté de ces territoires voilà, qui mixent la tradition et la modernité des synthétiseurs, avec Oyo à l'époque. Et on va dire, quand j'ai rencontré Tchomin, voilà, on a trouvé un terrain, on va dire, commun. Sur Mairu, on peut dire que c'est une sorte de petit train, chacun étant des wagons, Tchomin et Gartemandia étant la locomotive. Et on va dire que pour piloter la locomotive, il faut un pilote. Donc je suis un peu le conducteur de la locomotive Mairu, en faisant à chaque fois en fonction de la composition des wagons et du voyage à faire. Voilà. Ez da beti erresa, uztartzea, beraz, musika elektronikoa eta instrumento tradizionalak, naiz oio hori esker honen ohitura duzun. Ce qu'a amené la techno, puisque j'en ai fait très très tôt, dans les années 80, ce que je trouvais dans ce mouvement au départ, c'était justement retrouver cette espèce de transe tribale que l'espèce humaine avait un peu perdue. Et donc pour moi, il y a une filiation directe entre la soirée techno, qui est vraiment là pour faire danser les gens, donc qui est une forme de bal finalement moderne. Et là, avec Mairu, c'est le télescopage un petit peu de la tradition et de cet univers de trance collective. Yep, Arratsaldeon, muntxazira. Baitazu. Mairu oso bat egiten du talde horrek, hau da, doinu bada, hautaketa bat musikal aldetikan, nola zez instrumentu ezberdinak, eta baita ere ikustea biskuala eta biskuala zure eremua da. Bai, hori da. Prezeski, Mairuren lehen diskoaren azala egin duzu, nola gertatu da? Mais en fait, je connais toute l'équipe de Mairu. Ça fait une dizaine d'années maintenant que j'ai la chance de les fréquenter, que j'ai suivi un peu leurs différentes aventures musicales. Et Tchomin m'avait contacté il y a de ça 2-3 ans pour habiller leur premier disque. Donc ça a été une grande fierté pour moi de travailler avec eux, réfléchir à quel style de dessin proposer, tout en restant dans le côté mythologie basque, un petit peu suggéré, un petit peu suggestif. Voilà, d'où le choix de cette œuvre en commun. Eta beraz, Adrien, hor, Mairu pertsonaia hortan, bada, noski, Mairuren ispiritua. Mais je pense que justement, c'est ce qui a séduit aussi l'équipe de Mairu, c'est le côté un petit peu visible, invisible, où on va s'imaginer plein de choses dans ce personnage qui je pense, pourrait être une espèce de dessin d'un Mairu moderne, quoi. Mairu pertsonaia hartu dugu, kromlekak eraikitzen zituztenak, eta horren bidez, ideia zen aurpegi bat bilatzea. Mairu zela aurpegi gabeko pertsonai bat, esaten zinen bezala, eta bilatzea Mairu. Beraz, baitu referentzi bat, eta da pixkat paralelo bat, da bilatzen ari gira norden Mairu hori, eta guztiak gira Mairu. Bikain, eskertzen zaituztet, zinez, guk ere ongi pasatu dugu, gure emankizun honetan, horrela bukatzen da, gaurko behintzat gure txirrita, laster bat eginen dugulakoan nago, baina noski orain beste pieza bat entzunen dugu, zuen esku.